Gabon bai. Gabon Leire. Gabon Mikel, aizu, biharko zer plan daukazu? 11 gatu naiz launekin. Bai, bira ni ere, bai. Bale, venga. Gabon, agur, bihar arte. Egunon, ama. Zelan? Ondo. Induzula? Bai, presak arabil. Gero mesedez egin nubera eta batu. Bai, ama, bai. Egunon, aita. Egunon. Egunon Leire. Egunon, Mikel. Nia prest. Bai, itxoin, ratutxo bat, 2 minutu. Venga, beti berdin. Bai, joder. Egunon. Ondo, bueno, horretzen zain beti bezala. Zena zoaz. Launena. Abikoz, ondo. Aberia etortzean. Leire! Bai! Egunon ezazu. Handerren gurasokin bazkaria dukat. Abikoz, ondo, Bai. Eta horrela saskantzita? Bai. Bertatzen da, ba. Nizu bat ibesatzen du. Ai, ama txika, benetan utzi. Venga, guazen. Agur. Aio. Agor. Guapa. Eski, uf. Ez izan beldurri. ¡Qué buena! Zelarte purri. ¿Cómo te botan las tetas?
I want to break free. I want to break free. Barkatu. Hau da, zentralari joan autobusa. Bai. Pi, klonk, xup. Pi, klonk, xup. Agur, eskerrik uste. Xup. Pi, klonk, xup. Pi, klonk, xup. Pi, klonk, xup. ¿Cantas? Canto zer, canto zu. Mi mujer es una extensión de mí. A veces yo digo, oye, mi mujer si se pone gorda la dejo, claro que la dejo. Oh, pero qué mala persona eres. Mala persona yo por tener un estándar mínimo mi mujer para que esté saludable y no... Oie, nahi duzu hemen ezeri? Ez. Bai, benetan ezeri, ez bezaitziko naiz orain. Bueno, eskerrik asko. I want to break free. I want to break free. Agur. Agur. Kaixo, Leire. Kaixo. Zelan? Bueno, hemen, egia esan ez dudala oso goizona pasa, Zergatik, zer gertatu da? Autobuserako bidan nengoela, mutil batzuk etorri zaizki, komentario batzuk esaten, eta buf. Bai, bueno, badakizu hori oso guapa zarelako eta gaur oso margoztuta etorri zarelako eta dana. Baina hori ez da itzaki, ba? Bueno, egon lasai. Joango gara niren gurasoen etxera jaten? Bai. Guazen. Zelako gozea daukada. Bai, nik ere dira Bai, ia zer dago lehen orain etxean jateko. Bai, a ber. Kaixo, maitia! Kaixo, gordion. Zelan! Kaixo, mona. Doktor etorri zarete, bera, sartu elkartzera. Kaixo. Kaixo, aita. Zelako zen gozoa dagoen, ez? Zure amak indabak egin ditu. Kaixo, Lastana. Kaixo, ama. Zelan? Ondo? Indabak egin ditut. Bale, oso ondo. Probatu ia ondo dauden. Oso ondo, maitia. Banator, Ze gozoa, kolita. Probatu, por eso me casé con ella. Aita, iguala. Gilipollas, la que te va a casar con otra voy a hacer yo. Telebista jarriko dugu? Bai. Son los asesinos más temibles del mundo natural. Y nueva denuncia contra Íñigo Errejón por agresión sexual. La ha formalizado la por... Vaya tela, errejonena, Ya te digo. Egia esan gaur egun politikarik ez dutela batere lotxarik. Bueno, oraindik ez dakit gertatu den. Ez ditugu suposizioak egingo. Bueno, a ver. Osea, gaur egun hau gertatzen da, Niri adibidez gaur. Bai, bueno, lotxagai batzuk autobusera montatzera joaten zela, piropo batzuk eta bota dizkiote. Baina, esan dio lasai egoteko. Eta ez diozu lagundu? Ez, baina horregongo banintz. Bueno, amaitu duzu, Bai, oso gozoak, ama. Bai, eskerrik asko. Lasai, nik lagunduko zaitu. Txin. Bai, Eskerrik asko, maitia. Xeri. Oso goxoa zuen, Bai. Garrez eta pasadako iaz. Bai, oski. Bueno, sentitzen dut, hor Lasai, ordu daukat, lasai, Juan, bai, ondo pasa. Bale, placer bat, Agur, Lastana, bai, eskerrik asko, agur. Bai, familia, oso goxoa placer bat izan da, baina niko marra daukat. Agur, polita! Ondo izan! Berdin, gongo gara beste batean. Agur! Agur, Leire. Agur.
Zena? Ondo. Zer nahi duzue? Ni garagardo bat. Bale, ba, bi garagardo mesedez. Hiru, mesedez. Bale. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zezemos. Ondo? Bai. Hombre! Kaixo, neska! Zena? Zer nahi duzue? Garagardo bat, mesedez. Ni beste bat. Ba, beste bi mesedez. Eskerrik asko. Zeneska, gero farra? Bai, ez? Apur bat. Eta zer nor falta da? Leire! Ah, Leire. Leire? Beti bezala. Kaixo, neska! Ara, Menago, menago. Zemos. Ondo, bai. Bai, eskatu zuen, bai, orain eskatuko dut, bai. Seguro ondo zaudela? Bai, bueno, eske, bira, egia esan, lehen hori autobuserako bidean nengoela, ba hori, etorri zaizki mutil batzuk, komentario batzuk esaten, eta... Komentariok? Oraindik nago horla, Nola, komentariok adibidez? Zeipurdia, Esatez. Baina zerrekin bar nuen, eske... Ez dezu zer egin? Ez, baina, bira. A ber, baina ulertzi zuen. Bai, garagardo bat. Ta farra nahi zuen alari? Baietz, Seguro? ez dela zer gertatzen, guazen. Baietz, guazen, bai. Bueno, neska, bai. Bai, guazen. Bai, guazen. Zer? Kendu, Zer egin? Kaixo, Mikel, Gabon, etxean zaude? Ez, kema, nioen kanpara nao. Nirekin etxera etortzeko zen, beldurra matetik bakarrik joatea. Ai, neska, beti nahi zaudela, zai? Ez zer pasako? Ja, bueno, bale, lasai. Agur, edarte. Bale, amaitzear gaude, komentatuko dugu hau eta amaituko dugu, bai? Ondo, lehenago amaituko dugu, bai, baina asko dekogu hemen komentatzeko, ez? Emakume gehienak gara hemen, orduan, segurazki kontu asko bizi izan ditugu. Bueno, hau ikusita daukazue, hau benetan pasatzean, ez bait ikusi zuen, holako egoeran bat. Bai, ez da asko. Egunerokotasunen, ez da? Bai. Bueno. Eta normalen zein dira
zapalkuntza hau jasategoenak. Eta adibidez, ze okurritzen zaizue aldurain gizarteak hau dena aldatzeko. Gizartea zik. Nola? Eta antzestu... Bueno, zuen eskuetan badago irakasleak zarete iaia. Ja, orduan egin ahal izango duzu, Ander. Zikiekin. Eta adibidez, mutilak zatenak, zuek hau ikusteakon zeo zeitezu esaiesteko? Olako egoeran bat ikuste zuenen? Azkenean, ni uste dut, bai, ez nire kuadrian hitz egiten dute. Deko gura hitz egin da nahikotxu gai hori buruan, eta ni uste dut nire kuadriakoak emongo zauela pausu eta aurrera hori saiesteko edo hori defendituko. Adibidez? Zer komentatu duzu edo zeo zer? Ez, azkenean batzutan hitz egin dugu, ez? Igual ondoko herrian edo gertatu dela zeo zer, eta dagoela mani beren bat edo lo que sea, eta joaten gara, eta igual lokalean edo lo que sea gauzenean, igual urteten da holango elkarrizketa bat, eta esaten dugu gu emango genuela pausu bat aurrera, eta hori saiestuko... Eta adibide konkretuak jarri dituzue, hau gertatuko balitz edo momentu honetan... Hombre, urten da mila gauza. Adibidez? Adibideen bat horrela tortzen zaizuna? Momentuan paliza bat emotea pertsona horreri, edo gero bebai defenditu emakume hori lasaitu edo momentuan beste leku batera eroatea lo que sea. Eta gero bebai igual egia da zaila dela emakume batentzako, bizitzen dauen emakume batentzako zaila dela, momentuan igual dekotelako hainbat sentimendu, pentsamendu eta holakoak, baina bebai esan dugu hori alik eta azkarrena eta honena izango litzatekela salatzea momentuan. Salatzea momentuan, probatu nahi duzu txetorri? Ez. Bakarrik hori, dantzatzen daudenean adibidez, probatu zenezake hori agian bizizan duzu, probatu? Ez, baina hori da segun, igual zauze pizkat bebai moskortuta eta... Hori egin dugu, klasean, moskortutarena egin dugu, praktikatu dugu. Mesedez, bakarrik eskuartzen txiki bat. Mesedez, bakarrik segundu bat. Zer gustatuko litzaituke? Batzutan, ona da gorpuztea, ikusten dugu, bai, kuadrilean, baina zer egin konkretuki, ez? Hori behar dugu, zer egin, gero bizitzan blokeatutak gelditzen gara. Batzutan asko egiten dugu, baina zer egin, zer hartuko zenuke, autobusaren agerraldia? Ez, tabernan igual. Tabernan, bale, ze momentuan? Ez, dauzela igual dantzatzen danok batera lo que sea, eta dago erasoren bat. Bale, hartuko dugu momentua? Ni hartu dezaket emakumea eta eroan baztertu hori... Bueno, orain probatuko duzu. Ez, baina besteak bai parte hartzea. Ateratzen zaizu. Porque igual gauz danak, no seke tal, eta batzu pertsonaren gara, eta beste batzuk eraten dute. Bueno, ea zer gertatzen den, ea zer gertatzen den. Zure proposamena da emakumea hartzea. Edo beste aukera bat izan daiteke salatzea, ez? Esan duzu. Hiru doaz pertsonaren gana, erasoaren gana. Erasotzailearen. Demagun erasotzailea zure kuadrillakoa dela. Demagun edo un conocido del pueblo, bai? Demagun ezagutzen dizula. Igual ez da zure kuadrillakoa, baina denok ezagutzen duzu elkar eta konfiantza daukazue, baina haupa, ondo, baina... Bale, hemen hasiko gara dantzatzen, hemengo plano batean, bale? Bale, ordun, urtzi haiekin zagoz dantzatzen tabernan, eta oraindik ez zara sartu, ez? DJ hor dago zuke horrela, bai. Etorri honaretzak, hemen zaudete, lasai dantzatzen. Bale, 3, emango diegu, 3, 2, 1, ekin! Puta madre. Aizu guapa, zuen hori. Ez nahi dantzatu nirekin. A ver. Bale, ondo, momentu bat, bale. Hau aukera bat da, baina, bale, violentziarekin
agian beharrezkoa da, zer egin dezakegu hau ez dana. Zer gehiago egin daiteke, edo bultzatu pertsona bat dago, edo beste modu batez egin daiteke. Avisatu porteroik ez. Porteroko baita Al DJ que pare la música. DJ, que pare la música? Probatuko dugu musikarena. 3, 2, 1, eki! Eki! Ez, oraindik ez, oraindik ez. Oraindik ez. A ver, Itxaron. Musikarekin zaude, zu zaude horrela, bale, dantzatzen zaudete, neskak, hemen, dantzatzen zaudete? Emaio zue denbora bat emaio zue. Hemen zaudete dantzatzen? Zaudete alai, dantzatzen, ondo? Bai, 3, 2, 1, go! Dantzatzen. Izan eskak, Zatu bezala, ez? Gaixo? Gaixo zer? A ver, Barkatu, musika kendu dugu erasotzaile bat dagolako. izan daiteke, hori da zupe, Vale, oso ondo. Zer gehiago egin daiteke? Hau egin daiteke eta da, lo de la musika ez, en plan, gelditzen, mesedez, gelditu musika, ze agian ez du gelditzen. Orain oso rosa izan da. Emagun konbentzitu behar duzula, ez? Kendu musika, aldel bar, zer gehiago egin daiteke? Zer gehiago? Bota kanpora. Ba, egin dute, lehen ez? Gutxi gora bera, bueno. Baina igual modu bortitzean izan beharrean, agian neskak ez du nahi ez da inguruko jende enteratzea eta nahi du posori. Izatea zerbait diskretua, eta nahi dute bota eta jarraitzea parrandan eta ez da kanporatu, diskretuki edo ez diskretuki, musika zer gehiago? Jakin itzein. Itzein. Itzegin eta zer? Hacerle entender. Edo mutila joatea erasotzailearen gana eta hasi bere egiten berdina. O sea, como acercándose, en plan, no pegándole, sino... hori? Probatuko dugu? Bere medizina propioa matea berdina egitea. Probatuko dugu, baina etorri, neskak hemen zaudete, lehenengo alai, kontrasta ikustezagun, alai, dantzatu zen, bai? Vale, 3, 2, 1, eki! Go! Dantzatu nirekin. Vale, hau funtzionatu du? Honek, posible da hori egitea? Claro, lotxa mandio, ez? Kostatzen da egitea, ez? Hasiera adibidez, zu egon zara, izan zara lekuko, noizbait, dinot, eta hori kostatuko litzaizuke, zuri egitea? Irtetzen zaren bakoitzean hau ikusten duzu. Vale. Estoy pensando yo, qué poco salgo, estoy todo el tiempo trabajando, baina bai. Bai, kale, kanporatzea, baina hau kostatuko litzaizuke adibidez, zu rol erosoarekin, ez? Igual ez duzu hori jaso, baina bai ikusi duzu neskengan, egiten duke orain urtzi probatu duena. Kostatzen du igual. Bai, egitea berari dantzatu, erasotzaileari dantzatu atzetik. Berak orain saiatu dena egiten. Baina, errealitatean, edo Juan, errealitatean egingo zenuke? Ni ez duke hori egin, ni beste modu bat. Vale, baina hori egin, ez zenuke egingo, zuen zarelako horrela, baina egin. Igual ez egin dudala, lokaleko pertsonekin bai, igual, segurtasuneko pertsona bat badago, igual abizatzea hori bai egin dudala. Bai, baina... Eta esku hartzen dut, egin dudanean esku hartu dute, eta... Bai, seguritatea. Eta gero hortan bestia ikustatzen bajako, Zuek uste duzue gizon erasotzaile bati dagoela hor... Babas. Si. Zerri bat izaten, mutil bat, hemendik atzetik hasten bada dantzatzen oso gertu, gustatuko zaiola? Gustatuko zaiola eneko, izan daiteke gustatzen zaiola. Baina orokorrean zer pentsatzen duzue? Entzun.
Violento jarriko dala, no tanto que le va a gustar. Izan daiteke, gustatzen zaiola, igual dagoela oso konta, gustatzen zaio, baina... Adibidez, bueno, gure kuadrillan, egin dugu hori, baina neska gara beti en plan egiten duguna bestea sentitzea inkomodo. Claro, hau da, hau egin dezakezu, nola egitezu, sin más, pues agertzen bada, pues te puedes asuntan que... Vale, hau proba dezagun. Guztiak hori egitea. Eskerrik asko paper hau egiteagatik, paper batzuk, rol batzuk dituzuenak zaiak dira. Mila esker, probatuko dugu hau bai, hau da, guztiak, nire lagunari egiten, baina zenbat pertsona da hemen, bat, 2, 3, 4, 5, 6, hau da, guztiak hori egin bapatean. Hau da, fokoa aldatu eta buun! Ez, askotan sentitzen dugu, dezerosotasuna, aldentzen du horrela, uskuseatzen, goaz hemendik da, bullying, konturatu, bullying bezala. Eskola patiotik juten da, gurasoek ateratzen dute ume hori askotan beste eskola batera, hau da, erasotzaileak geratzen dira eskolan. Hemen berdina, batzutan erasotzaileak tabernan geratzen dira. Eta ez, ni nago ondo pasatzen, ni daukat eskubidea hemen geratzeko ondo pasatzen, agian bera jun behar da. Ez? Orduan, hau da, esaten dena azken aldiotan, no? Que la vergüenza cambie de bando, Frantzian gertatu denarekin, hau da, giro hau egin behar dugu, bai? Hau da, lotza beste leku bat hartu behar du. Zu, ez? Hau da, baita esaten da, prostituzio edo, prostituzioaren inguruan, ez? Seinalatzea puteroa, ez alderantziz. Seinalatzea bestea, seinalatzea pelikot, bai? Mutila, mesedez, 10 minutu, maituko dugu. Orduan, proba dezagun, baita izan daiteke, ez gara aldentzen, ez gara juten taberna batetara, ni taberna honetan egon nahi dut, 7 pertsona gara, dezerosoa da, kostatzen zaigu, nik ez dut nahi, ez diot nahi honi horrela egiteaz, txarto sentitzen naiz, baina egingo diogu, probatuko dugu, bai? Proba dezagun, bai, guztiok, bale? Orduan, musika mesedez, hemen zaudete dantzatzen, oso alai, etorri. Venga, 3, 2, 1, go! Nik ere. Sorbaldas. Jarraitu. Zuk insistitzen duzu, Denak, gerturatu. Gerturatu dena. Bueno, es que ahí ya le metí a... Vale, gauza bat. Zer gertatzen da hemen? Gauza bat da, pentsatzea eta beste gauza bat egitea. Eta batzutan, probatzen ditugunean antzerki foroetan, inkluso antzerkietan, ezin dugu, pentsatzen dugu nik hau egingo dut. La proximago esto, zaizu gertatu, urrengoan hau egingo dut. Blokeatzen zara, ez da hain erreza, eta ikusten da antzerkian. Antzerkia da, bizitzarekin konparatuz, ez dago ezer bizitzaren berdintzuagoa dena, antzerkia baino. Eta gorputza hartzen dugu, ekintza, tal kual egiten dugu antzerkian, bizitzan bezala askotan, eta zaila egin zaiez. Probatuko dugu berriz, ea guztiak saiatzen zareten bera gerturatzen, bera inguratzen. Berari horrela egin guztio. Probatuko dugu, ea ez da atsegina, hau da, borrokatzeko, leku hauetatik irtetzeko, egin behar duguna batzutan da, inoiz egiten ez duguna egitea, eta hori beti dezerosoa da, baina pena merezi. Bale, venga, azkena, 3, 2, 1. Kaixo, guapa, zer moduz? Zer, Bakai, eta golkuratu. Vale, oso ondo, eskerrik asko. Vale, zer gertatu da orain? Funtzionatu du? Posible da hau egitea? Posible? Es que no. Nik
maite zaituztet baina, zer urte gogorra, bueno, a ber, ez, gauza, asko lan, oso posik nago, ez, posik zaudete, ondo egin duzu edenok, talentua dago hemen, hau, honek zerikusia dauka, hau, hezkuntzarekin, komunikazio trebetasunak, eta baita bizitzarekin, hezkuntza handerrek lehen esan duen moduan, honen inguruan gogoeta egitea irakasle bezala ematen diguna, ez? Argiago daukagu gogoeta egiten dugunean langilearen langintza baldintzen inguruan, edo publiaren inguruan, edo jasarpenaren inguruan, gogoeta hau egitea, gure gorputzean, gure buruan gelditzen da, eta... Baina, bueno, funtzionatu du hau azkena? Zer gertatu da? Zer gertatu da hau azkenan? Inkomodo sentitu ala azkena. Inkomodo sentitu da, ez? Denok etortzen badira, naiz eta oso horrela egon, oso zaila den zer oso sentitzea eta azkenean, bai? Baina, violentzia saiestu nahi badugu, violentzia zaten duenean da, ostia bat edo bultzada bat edo min fizikoa saiestu nahi badugu, ba izan daiteke gerturatzea, denok gerturatzea, 7 bagara, batzutan erasotzaile bat edo bi dira. Zuk esaten zenuen kuadrillan, aipatu dituzuela, hainbat, zure ezagun bat, batzutan ezagunak direnean, herriko ezagun bat, errespetatzen duzula, orain arte errespetatu duzu, jatorra izan da betidanik, edo zu baino nagusiagoa, edo zure auzokoa, edo zure amaren lagunaren semea, gauza hau gertatzen dira, ez? Karo, lotxa baten dizu, ez? Lo voy a decir a este, baina, karo, hau da, lotxa baten dit. Hori da, baina hau gertatuko balitz, bai, Eta egon da, eta Moskor egon gabe, bai. Bai, eta Moskor egon da zergatik ez, hau da, Moskor edo... Moskor egon da gehiago jutu zaizu. Baina igual Moskor zaudenean, mentza edo holandeko zula aurra, bai. Claro, kontua izango litzateke, nola egin hau, violentza fizikoa edo min fiziko handia saiesten, ez? Segita daiteke baita, eta probatu dugu hemen, ez? Musika gelditzearena nola funtzionatu duen, baita denok, naiz eta ez egin, zer gehiago, irtenbide gehiago daude, ez? Baina, zer gehiago egin daiteke? Tipo okurritzen zait, orain, baita Ainuarekin instalazioen inguruan hitz egin du, performanceen inguruan hitz egin dizue Ainuak, noizbait, performance. Performance bat okurritzen zait, en plan, amatatu musika, tabernan zaude, igual herrian bada, amatatu musika, guztiekin hitz egin poliki, mutilauek hau daude egiten, hau da, zurruburroak zabaldu, denok geldi, eta hemen antzerkietan egiten dugun bezala, musika amatatu, denok geldi, eta denok horrela. Ez, antzerkietan egiten dugun bezala, denok inguratu, taberna osoa, ez bakarrik nire kuadria, baizik eta beste kuadriekin hitz egin, eta denok geldi, pertsona horri begiratzen, musika gabe. Tipo performance, ez? Hori egin daiteke. Baina oso zaila da, jendeak hasi jaztu. Zaila da, baina hori ikusten badute gaur egun, baita? Nazka maten du, borratxo ez da enteratzen zaizaten. Ez da enteratzen, baina juten zara, ibadakit jaietan zaudela, baina hau gertatzen ari da. Bueno, probatzea da, ez? Beti da probatzea. Beti, zergatik ez ditugu kontu batzuk probatzen bizitzan, edo blokeatzen garelako, edo inoiz ez dugulako egin, edo zaila delako, sinesten duzu ez dela gertatuko, osea, esto va a ser un lío, eta batzutan, probatzen duzu eta funtzionatzen du. Orduan, funciona daiteke, pero es que hay que probar, hay que intentar. Hay que intentar más de lo que hemos intentado hasta ahora, osea, beste buelta bat eman, beste gauza berria, beste erantzun berria. Ba, hau saiatuko dut egiten, ere familian, kuadrillan, diskotekan, tabernan, unibertsitatean, bai? Bueno, Susma, vamos a cerrar. Cintilla, eres libre, eres una persona libre. Hemos acabado antes de lo que ya he dicho. ¡Qué rico!